Kaixo, Ainhoa naiz, nire aitona alkoholikoa da, nire ama alkoholikoa da, ni... Ongi etorri, ura ongitan zaudete, inoiz baino hobeto esan da. Gaur, hemen, mirakulua, alderantziz gertatzerik nahi genukelako. Alkohola handiak, ur bilakatu. Kaixo, Ainhoa naiz, nire aitona alkoholikoa da, nire ama alkoholikoa da, ni ez naiz alkoholikoa. Aur bat bakarrik ez nintzela uste noan denok bezala. Zuk zer erlazio duzu alkoholarekin? Festara joaten nahi zenean edaten dut, baina beti kontrolatzen. Denborak erakutsi dit, gauzak ez direla horrela. Zer uste duzu egin zintuela alkoholan erortzea? Bakardadiak. Eta naizena. Bai drogan eta bai alkohola. Ne? Naizena naiz. Hasieran, ez zinen kontziente izango ez zenuen arazorik ikusiko? Ez ba. Ni izena arlotia asunto horretan. Gek 15etan ikusten banun gizonezko bat, kafesne bat hartzen, kafe bat hartzen, hori mariko joak. Ezka 15ak ezkeo, bain, jazurutxa amizan, geho beltzera amizan. Kentiek eraten du nahiran bihartzan. Zeintzuk izan dira zure familian alkoholarekin arazoak izan dituztenak? Nire aita, nire ama, eta nire aitzitza. Baina ni bizi dudana batez ere nire amarena eta nire aitarena. Eta nola etorri zen errekuperazio hori? Aksidente bateko nuen oso larria. Autopistan. Ni 2 urte edo nituen eta bera Moskor zijoan, eta ni kotxean ni joan ere. Ni naizena. Aitza torre zan, aitzak esan zuen. Mejor muerta que así. Ezagutu duzu Jon berri bat? Ezagutu duzu bai. Zer gertatu da zarrakin? Geratu da atzean. Aitak berak Angelek bai esaten du, noiz behinka bere buruari errua bota diola, zuri gertatutakoagatik. Bera bai, baina nik ez, ni berari ez. Ni konprenditu dut hau gaixotasun bat dala, porque ni ja proiektu hombren banak izen adizio danak gaixotasun bat dira, danak. Eta hori konprenditu nuen. Amak ez, sekula ez. Gure amatzako ginean bizioso batzuk. 3 belaunaldi batera zuen aurrean. Aitona Angel, alkoholikozat du bere burua, edateari 85ean, duela ia 33 urte utzi bazion ere. Angelen alaba Irune, 59 urte. Etxean bizi zuten infernuagatik, gaztetan etxetik alde egin eta heroinan sartu zen. Heroinatik irten eta alkoholiko bilakatu zen. Aita bezala aurpegia estalita arituko zaigu elkarrizketan zehar, alkoholiko anonimoak elkarteak alaxe eskatzen baitu. Angelen biloba eta Iruneren alaba dugu Ainhoa, 20 urte. Amarekin bizi da Trapagaran herrian, baina gaur 3 elkartu dira Angelek Elgoibarko mendialdean eraikitako aterpetxe ederrean. Urte batzuk lehenago gorriak ikusi zituzten 3 hemen, toki hau guztiz kontrakorako jaioa bazen ere. Ez da, Angel? Armazartzeko leku bat esango nauken niretzat. Gero gertauzan, Eibarren nik Andriekin aparta honitzanean, buru belarri
Hau hartu nun nire negarlekua, amezlekua, gozalekua. Angelek edateari utzi ostean ere emaztearekin konpondu ez eta Eibarren jarri zen bizitzen. Baina borda gune hau ondo atondua zeukan, bertan alaba eta biloba aterpetu behar izan zituenerako, biak Bilbotik aldegin eta gero. Da zuei zuretzat ze izen da? Niretzako oso garrantzitsua da leku hau. Ni onera etorri nintzen oso gixorik, alkoholizauta. Hau izan zen, nire rekuperazio lekua. Hau izan zen nire jardina, nire aitzak ezatezian oin eran alaga eta zein berdezu, zilora sartzen, da behitxu, hemen etzagoen ezerre, eitxa, hemen etzagoen ezerre. Ez zer sortuik, ez ezerre. Dena daiki. Oin betxu. Betxu zer polita hon. Ainoa, eta zuretzako? Bueno, niretzako, nire haurtzaroa, ez? Osa, nire haurtzara bat azken finean nire etxea moduan. Osa, ointze Bilbon egon arren edo Trapagarenen egon arren, hau azken finean nire etxea da, ez? Nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa? Gogoratzen dudana da hori, ama pizka, txarto zegoela, ohean zegoela, zerbezak ohe azpian zituela. Nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa, Irune? Oso txarto. Oso txarto. Zergatik? Zergatik nik ikusi nuen aitxan deterioro guztia. Eta igual ama aitxakin azarrota eta ama zardiakin, aitxakin atzetik eta ni aurra dana ikusten. Eta hola ez bat eta bi, asko. Nik amari ez nion kaso asko egiten. Oso kontroladora zan, zeruan dago eta gutxu. Anedota bat, niri esan zian lagun batek eskolan. Tu padre es un puto barratxo. Musua apurtu nion. Dinbidan bat. Niri atxei lagapaki. Ni ikusi nuen, etxean nola kotxean igual lau egun kotxetik erten gabe. Gero erten da lehia eran. Eta gu bat aixan, eta lehia botella bat. Puf! Eta bum! Gora jun da, haitxan. Osea, nola da, ahotik esfuma botatzen, da handik zikatrekora. Aitaren iraganeko pasartelatzak Iruneren ahotan, ondoa jotzea zer den ondotxo dakite familian. Eta amak kontatu digunez, hori ez zen izan mozkortuta eta zurekin kotxean egin zuen bidai bakarra. Ez. Hainbatetan egin zuen. Baina istripu bat dekozunean nik uste begiak irekitzen dituzula. Hortik aurrera, ultimatuma jarri zion mai gainean Aititek. Bai. Noiz hasi ziren, Angel, zure arazoak alkoholarekin? Soldautzan. Betiko mogu, deitziuna, soldautzan. Gero, Gasteig eskondu ginen, aurrak bi segizan etorre ziren, eta hasi ziren arazoak. Jornala etortzen zen, baina norbeak gastatzen bau berdesa. Alkoholan? Alkohola eta juergia. Alkohola baino, nire gazte denboran alkohola baino zan irresponsabilitatea. Etxea etortzeko ordurik sekula ez. Juten zan ertetzen manun zerbaitera ere etxien handiria dardaraz. Noiz etorreko da, nola etorreko da. Gero, bat eran da, espueli erango ju. Zeten da, ipa eudo bat, ni beste bat, eta espuela hori hartzen bat zaban, Angel galdu zan. Alkoholak zuen etxean ze presentzia zuen? Asko. Beti zauan jarra gorri bat, eta aitza beti. Traka, jarra. Bronkak eta, aitxara amenazuak, eta, aitxa oso gaizki zauan burtzikan ere, bai. Alkoholizeta perdidua, eta ni aldein duna, etxetik. Erdi nobio bat nakam, drogaditua, eta arekin asinitzen eroinekin. Etxetik aldein zen nuen? Bai, 16 urtekin. Etxean zegoen panorama ikusita, ies egin nahi zenuelako? Bai, ez nuen soportatzen aurra. Ez amana, eta ez aitxana. Mozkorraldi horiek, ze eragin izaten zuten etxean? Etxeko zinizmena
norbean sinismena danak galtzen duzu etxekuekin, etxekuek ez du zurekin sinisten. Nik orduan emaztiek etxetik bieldu zinen, bazarretik bieldu zinen, kale gordinik gatu nintzen nien da, nik orduan etxetan inporti, danak akau, neu akau. En cambio, eran nahi utzi nik, radio arateatik junitzen nian, lehen biziko eskerrak eman nizken, jenteo emisoratik danen aurrian emaztiei. Etxetik bieldu zialako. Neri etxetik bieldu espazien haintxe egon goinen, akako nintzen, eta kitxo. Angel baserritik bota du emazteak, baina gizona alkoliko anonimoetan berehala sartu eta utzi egin dio edanari jatorki dioen moduan. Irunek ordea aita errekuperatzen hasi baino lehenago egin zuen ihes baserritik, eta orain Azpeitian handabil, harreman ezin arriskutsuagoetan. Eta jonitzan Azpeitira, eta jonitzan de Guatemala, peor. 2 urtean heroinekin, atope. Jonki bat, Zer aurkitzen zenuen drogan? ez sentitzea. Batez, ez sentitzea. Heroinako xadaka. Ez sentitzen. Ni para bien, ni para mal. Eserrez. Lo. Zeintzuk uste duzu zirela zure aititeren eta amaren arazo nagusiak? Nire amaren inguruan, beti ere ni bezala pertsona oso sentsiblea dela. Eta azkenean zerbaitetan errefusiatu izan behar zen, eta hori aurkitu zuen eta bertan sartu zen. Zer uste duzu ikasi duela familiak pasatako guzti honetatik? Gure artean hitz egiten, konfiantza edukitzen, laguntza eskatu behar duzunean eskatuz, eta eskaini behar duzunean eskainiz, eta batera egoten, eta hori, maite. Ainhoa, asko sufritu duzun pertsona zarela uste duzu? Asko ez daki, sufritu dudala bai, baina maite dituden pertsonangatik, batez ere. Edanari utzi eta gero Angel baserrira bueltatu zen bizitzera emaztearen gana. Bazuten Iruneren berri, alaba zertan zebilen Azpeiti aldean. Halako batean Irune baserrira agertu eta hau gertatu zen. 2000 tomaten euskazen inbernaretan sartuta, da azaldu zen da, etorri hona Irune, aloseta, behonek izan ziren. Behonen laguna nousua, txema, bueno, horrek aparte ingioz. Ja nik pixkat, banan euskan zerian, munduan sartuta nengoan bastante alkoholikoetan aurrera, eta neu bastante potente ikusten ditzen da, zeure gati berbein eta ordutxe zazien. Nola, eroizala droga handa, bueno, kutxila hartu nun, baina, bale, horrek soluzio duka. Da, hola hasi ginen, orduan mediko famosoa zauzen, da, oine famoso dia, Bilboan ikesien duzen da, proiektu horrein izun da, bueno, pauso bat aurrea bentsat. Hasieran drogak izan ziren, Bai, lehenengotik drogak, eta gero alkola. gero alkola. Noiz etorri zen aldaketa? Drogadito mal curado, alkoholiko asegurado. 19 urtekin sartu nintzen proiektu hombre. Eta amaitu nuen 23 urtekin. Gero egon nintzen denporalde bat niko ondo. Eskondu nintzen, ondo. Aurduan gelditzen nintzen, Ainhoana, ondo. Eta gero nire gizonakin ni ez nintzen ondora bate. Eta joan ginen bizitzera Bilbora. Eta, bueno, bakardadia, gizona ez nuen sekure ikusten, gizonare iraten zuan, jokua, drogak, arek dana sakat. Osa, ni egoten nintzen, umia zaintzen, bakarrik, eta eraten. Eta beti gaina, eskutuka. Lotxian alkan. Igual juten nintzen, errekau bat itxera umiakin, da, zurito bat eraten nuan, como tipo sozial. Baina gixo ez, Juten nintzen eroskira, 6 genekez, eta etxian, traka. Eta zergatik lotxatzen zinen? Zergatik ni banak izen, hori etxala, nola, bide ona. Bai, azkenean emakume hori asko zigortzen zaigu bide zuzenetik okertzen gehan bakoitzean, ez? Genero rola edo esleitzen zaigun rola zuzentasun hortatik okertzen gehan bakoitzean, gizarteak asko penalizatzen du. Horregatik ere bakarrik edatearen presio hori, ez? Etxean ezkutuan eta besteak jakin gabe. Eta gurasoak edan da zeudelako lotxatzea? Nire aitaren inguruan igual.
ikusi izan dudalako askotan banitxikian nintzenean berarekin eramaten zidan albar edo edatera edo ikusten nuen hilabeteko soldata jasotzen zuela eta makinetan eta alkoholetan gastatzen zuela egun batean, eta ni bertan horri itxoiten. Eta azkenean baita ere zituen lagunak, ere, malas influencias. Santutxu auzoko pixu batean bizi zen orduan Ainoa, guraso biekin, biak alkoholiko zirela. Eske alkohola ez jata gustatzen. Niri gustatzen zat alkoholan efektua. Osea, efektua. Eta nik eratu nuen bakerin cerveza. Ez, hartua, bueno, igual, champana, cuando no tenía otra cosa, cualquier cosa. Baina beti zerbazak. Eta eroskira jun, etxien eran, eta gume txiki bat ez ez. Oso txiki zesa, urte bete. Amak iesean edo erabaki zuen etxea uztea oso gaztea zenean. Zuri burutik pasa zaizu inoiz historia errepikatzea? Ez. Osa, nire gurasoak bere arazoak izan dituzte, nire ama alkoholarekin, nire aitare alkoholarekin, baina nik beti izan naiz oso maitatua. Osa, niren kontra ez dute inoiz egin. Eta Ainoa ikustean, ez zenuen pentsatzen aitak etxean eman zigun bizitza txarra alkoholagatik, eta orain nik Ainoari ere ematen dio. Ni orduan kriston depresioak inauan. Baina horik depresioa etorri zen nire gizonakin eztabaidak, bronkak, diru gabe dana gastatzen zuen, lan etxe zuen ondo, baina amana diru bila, aitxana diru bila jateko, umiak eta nik jateko. Errenta pagatzeko, oso gaizki. Eta han aguantan nuan urte bete eskaz. Eta esan nion amari, nolan nagoan, eta amak, etorri etxera. Amak, Eta amana etorri ginen. Eta amakin, geizki. Ere bai, eraten. Eskutuka, baina eraten. Amakin. Irunek Bilbo utzi eta alaba Ainoarekin Elgoibarreko baserrira itzuli zen. Itzuli ziren amamarengana. Aitona Angel jada etzen bertan bizi. Ordurako bananduta zeuden Iruneren gurasoak, Angel edanatik urrun mantendu bazen ere. Amaren eta alabaren artekoak ere berehala okertu ziren. Agostu baten, amak esan zion. Aquí no entras más, te vas con tu padre, esan zian. Euskeraz, ona, geixo ez ja, Venga, segi etxakin. Zu eta zure umia. Gitzak endu, eta etorri gauzak hartzera, eta onera. Telefonua itxan, eharez, amak etxetik bota ino. Agostu bazan, amak etxe eskutiko. Ati itxizion da, hori baino txarraua, amen, honena baihuntzala azkarra, galopante. Irune eta Ainoa txikia beraz, Elgoibar gaineko bordara joan ziren bizitzera, Angelekin. Gizona aspaldi zegoen garbi, alkoholaren arrastoripe. Ez ordea Irune, entzun ezazue alaba sasitzan eroria aitak aurkitu zuenekoa. Hau dana sasi zeuen, horbe, oin baratzata dauzen horiek dana, inok etxun ibiltzen da zazutxak hartuta kristo mendisa. Aitarekin hasi zinen hemen bizitzen? Bai. Eta zure alabarekin? Bai. Orduan ezkutuka edaten zenuen? Bai. Egunero? Bai. Egunero. Egunero. Ordurako kotxen bateo beste apurtuta, azientiak eta baina. 3 kotxe apurtu ditzunik, aitzak erosita. 3 kotxe. Sasitzan eroria, asunen artean aurkitu zuen Angelek Irune, bertan hiltzeko modukoa. Horra eroitza zauan, kuleruak, ez da izostena zauan, asun artian, mozkor bat egin. Jasona mazazi hartetik ez da, nik nundik manzia zen indarrak, hartu egin, dutxan sartu nuen. Hartu dutxan, barro poza manzien. Poza hartu nuen. Nondik konprenitzen da hori? Nondik konprenitu alako poza. Alaba Irune lehenago heroinatik irten baldin bazen, alkola ere usteko gauza izango zelakoan, esperientzia propioa akorduan. Nik erten dit, donek ertengoik, hori, jazta. Baina noski, edanari ustea ez da inorentzat erraza. Nik iten nuan, behitu, Kotxoia espizan eskutau, eran. Eta banak isen, gabian, oian txixengo nula. Moskurtuta. Zeiten nuan, ipini 3 atoaia,
goizian, garbitu askar, sartu zekadonan danak atzetan, eta berriz. Neuk aurretik inuna behonek egin zien eri. Umiegen jutezan, kotxi egin umien ezke. Ja orduan kontu datzu nintzen nik eta nire mokuak, okarritzen duen etxien familikoen da ondorenekin. Ni nintzen ume txikia, ni nintzen hor babesgabetasun egoera batean zegoena, eta hortik aurrera nire itxitxarekin pasada bat harremana. Beraz, beti ni itxitxa, beti. Atzera begiratzean ikusten duzunean, alkoholakin izandako arazoak Ainoak 3 urte besterik ez zituenean, zer sentitzen duzu? Lotza. Zagatik, nik eramat eta Ainoa, moskortuta kotxean. Lotza hondixa. Eta remordimendu bat, ondikan ere bai. Nik jutzen ditan, umien bila, gelditzen ditan erosten, eta parkementuan, igual 3-4 zerbeza eran, baina de golpe. Eta gara umia atxia eraman. Guzti horri buruz hitz egin duzu berarekin? Bai. Eta, zer esaten diozu elkarri? Pasota da. Hoi ondo zaude eta ez da. Lehenengoko asteak, hilabeteak izan ziren zailenak? Zaila? Bai, gogorrenak, horrible. Eta ez da gaina mono fizikua, da mono psikologikua. Eta, egun bat txarto, bestia pixkatu beto, baina ez, denporaldia, denporaldi urtiak, Ni hola, igrupuak eta gutako motxila, da hori bota, eta gero, poliki rekomponiendote. Ez da erresa. Egun gizarte hezkuntza ikasten zaude, zergatik? Nik uste dut bizi izan dudanagatik. Zenbat urterekin hasi zinen zu alkohola probatzen? 15, 16. Eta alkohola probatzen hasten zinenean, presente zeneukan etxean aitite eta amarekin gertatutako guztia? Bai. Ia 20 urte ditut, eta festetara joten naizenean, beraten dut, baina hori beti kontrolatzen. Zeba, niri ez diat esaten ez da ez edatea, ez da ezer. Bilbora etorri gara, aurrean dituzuen gazteak laster ondoan den areto ezagun batera sartuko dira, baina lehenago kalean ditugu alkohola edaten. Guraso zenbaitekin ere elkartu gara Zarautzen, dituzten seme-alaba gazteen jokabide alkoholikoen berri eman diezaguten. Aitona Monek eta garai hartan, pobreziazioen garaian ere etxean edaten zen asko, eta alkoholismo ikaragarria zen. Gaur egun hori kanporatu egin da, sozializatu egin da, eta festarekin lotu da asko. Permisibidade puntu hori badago, ez? Eta orduan hor gero esaten dugu, guk ere edaten jendun, gu ere adin horrekin hasi ginean, ez da zer gertatzen. Eta orduan, festarekin hori lotzen da, katxonde bada, oso ondo pasatzen dute, eta ja, astu ite zaie, barren auto dakatena, baina ez dutena praktikan jartzen. Bala, ber, zer osi dugu? Joan, epe, erosi duzu ginebra txarra. A ber, kistakoat, kia gerostiko dirua, tia. Nik asko insistitu diet koma etilikoekin, hor benetan importantia dela eta beldurgarria, ez? Eta hor beldurra sartu diet. Nik nahiago hasi galimotxak Bai, ni galimotxo suabe eta gero, ja. Bale, eta gero pasatzen gara horrera. Bai, lehengo suabe. Aurreneko gauza gure etxean ohitura da, gure atea jotzea, gelako atea eta agurtzea. Hartaraka guk ikuste dugu ere nola iritsi diren. Horrek ematen digu pista nabarmena, arazoek dagoen, edo ez. Ardua 3 laurden Ardua hori zutzako. Eta Coca-Cola laurden bat, ez? Horrela, behin ikusi dut nire alaba pixka bat gehitxo, ez?
eta egia esan txokatzen dizu, ez? Konfiantza osoa eman diet beti, biei, eta ondo erantzun dute, ez da? Eta orduan, horrela ikusterakoan, pixka hartzen dezu beldura, Menos mal eus itxugula litruak, Ze, eske, gero juten zantzokira eta zerbeza batek 4 euro. A ber, eske, arregenean atera edan gabe, baina, pixkatean da, beto. Nei gustatzen edateagatik. Hombre, ja, ez nire izta, pero... Helburua nire ustezta nire inguruan edibidez ez da mozkortzia. Azkenean da zure momentu bat, en plan, zure lagunekin egoteko, eseitzeko, lasai, edateko, baina honez, inoiz, mozkortzeko helburuakin. Azkenean sartzen zen antzokira eta dago jende guztia pixkat edaten eta pixkatean da eta beti sartzen da ondo baso bat edatea dobi eta jendean rolloan edo ambientean sartzea ere. Pixka motibatua sartzen mazta, hobeto pasentzu azkenean. Nigo gatu du kilometrotara zigenean juten. Ez dakit ze urte genitun, 2015 igual, gutxigo, 2014. Zarautzen Euskal Jaiak, ez da? Da oso festa polita. Aurreneko ordutik hasten dira batzuk edaten, baina festa aprobetxatu berren edateari ematen diote bakarrik, ez da? Ematen du festa hori dela, batzuentzako, oso gutxi dira, baina batzuentzako. Goratzen ez gara joetako mozkorrak zirela en plan super motibanteak bezala, osea... Goizeko 11:00etarako ja mozkorrarekin. Ez direla gai ez da hitz egiteko. Huila nago, supereranda, ez dakitzen... Eta gero askotan egiten genuen mozkorrak. Ginela. Bai, beti. Gero esaten dizut ere bai trukoa dauzkatela. Besteekiko igual egiten dute eraten duten bezala, eta ez dute eraten. Nahi dute lagunen aurrean ondo gelditu, eta orduan hartzen dute komok eraten dutela, baina ez dute eraten. Askotan. Osea, egiten dute gutxi, ez dakit, olako zerbait, hori kontauta. Gazte denporan, soberano cosa de hombres, anunzioa da. Ni gizona izeti nahi nun, 16-17 urtekin galtza luzia jantzita, orduan gizona inbiertzan, izen bizan gizona, eta kopi eranda, alako gizonke ustek. Baita daukazu presio soziala, baita. Presio soziala zeba. Ja, ze galdetzen azkenean zure adinekoek guztiek edaten baldin badute eta zu ez, esango dizutean, zeke, ez oso zaren, Dantzarexea banitzan pixkat, ibilitakua, dantzaz munduan da ibilitzat, da dantzarexea baina plazako jaunan itzela pentsatzen nun. Eta alkoholik espainokan, mostara bastarria hainke. Gero lagunak alako txiet nuzkan. Ondiokan txistiek eta kontatzek, ondio tristea eta beste traba bat. Lagun taldea oso garrantzitsua da. Ni guain bildura ondia daka semearekin, zalabai ikusten dira pasadara pixka tortik, baina semea guain hasi da, guain hasiko da. Osea, ja probat 15 urte. Badago jendea esaten duela ni ez, eta ni ez, baina askok horregatik hasten dira. Ze lokaletan sartzen dan, nola egingo dion aurre alkolari eta eskaintzen diotenean, eta noraino, eta beldurtzen nau, ez? Dena alkoholaren inguruan antolatzen dugu, festa guztiek, jai guztiek. Litrok egitetik alkoholikoa izatera, nik hor salto handi bat ikusten dut adibidez. Ze azkenean, ambiente oso desberdina da. Azkenean alkoholiko bat bihurtu da alkoholiko, igual arazo oso larriak izan ditulako eta errefuxiatu delako alkoholan. Arrisku pertzepzio txiki daukagu alkoholarekiko. Hori aldatzen ez bitartean, gazteek ere bere bilbidea ingo dute eta azkenien gazteak edo nerabeak gizarteko reflejo bat ere badiela nik uste. 13-14 urtekoak daukate hain errez lortzea, Nei horrek ematen di bildura, ze hor daude galtzia gazteak, ez? Nik uste dut ja dagoela arazoa, asteburu litroak egiten arazoa, egin behar dituzunan beste gauza batzuk, eta jartzen duzunan asteburuan edatea gauza horien aurretik. Hori uste dut ja dagoela arazoa. Nik ezagutzen ditut batzuk, hor lagun txarrekin edo azten dianak, igual familian ez daukate olako apoioa eta kaldu egin direnak, ez? Osea, ikasketak utzita eta bar. Hori txiko daguna ere litroak ez ditugunak egin. Baina ezin dut ezer egin, bakarrikan esan, arduratxo izan berdula, arrisko handia da eskala, azten nahi diala, txarra dala osasunantzat, eta bar, ez? Gora, kopak, topak.
bai, betidanik azkenean horrela ezagutuak izan dira, ez? Herriko mozkorrak edo beti, ez? Biziosoak edo parrandazaleak, bai, betiko historia guztian zehar horrela izan dira ezagutuak. I am not the things my family did. I am not the voices in my head. I am not the pieces of the brokenness inside. I am like... Perfil konkreturik, nik esango nuke tratamenduat egiten dutenen artean, gutxi gora bera 50 urteko emakume zein gizonak etortzen dira. Baina, karo, etortzen dira behin kontzientzia eta arazoa konpondu nahi dutenean. Osea, atzeko historia badakatela beraien rekorridoa, osea, ezakit, profila zabala da, oso zabala da. I'm not the mistakes that I have made, or any of the things that caused me pain. I am not the pieces of the dream I left behind. I am like... Ongietorri artikutza baso eta larregune ezin ederragoan kokatua den etxaide berezi honetara. Agipad izeneko elkartearena da, drogen prebentzio eta ikerketarako Gipuzkoako elkartea. 58 urte dituen Jon Isasa irundarrak 3 hilabete eman ditu bertan. Duela aste batzuk amaitu zuen terapia, eta gaur bisitan etorri da, besteak beste, errehabilitazio prozesuaz hitz egitera Nagore psikologoarekin. Pertsonak ez badu nahi ez du tratamendua egingo, eta besteok ezin dugu ezer egin hortan. Gauza da presionatzen, beti ere estrategia berdinak erabiltzen, ez da ezer lortzen. Familia edo inguruen aldetik, beste saiakera batzuk, beste modu batzuk daude pertsona agian bultzatzeko eta pertsonak berak erabakia hartzeko. Taldean eta zen moduz? Oso ondo. Topatu zenun taldea, gustora? Topatu nuen taldea, bai. Eta gero etxearekiko ere bai. Eta zuekin ere bai. Profesionalekin ere bai. Oso ondo. Hau da beste mundu bat. Egia esan, jendeak esaten duen bezala, ez da beste mundu bat, zaude oso protegituta, baina azkenean da zu bilatzeko aukera honek eman zidan benetan nirekin aurkitzeko puntu hori, ez? Ja. Baina azkenean da etxera bueltatzea bezala, ez? Honea igotzea. Bai, nik ala ere, hemendik joaten itzenean esaten nuen etxea, noa? Esaten nuen nahi gaineri etxera, bai. Lehenengo eguna gogoratzen duzu hemen? Aurrerago eduki nuen beste bat, eduki nuen ingreso bat. Gizon depresioarekin egon ditzera, guain dela lau pat 5 urte. Baina, badirudi ura ez zara esan ere momentua. Eta orduan izan duzen paroi bat, baina ez nuen landu beharrekoa ez dara, ez nuen behar bezala laguntza eskatu. Eta, egon duzen hor denboraldi oso polit bat, baina gero berriro. Ni lur jota nengoen kriston depresioarekin, eta beraz usurbigo psikiatrikoan ingresatu ditzen. Tan egiten hasi ditzen konturatzen aldatu behar nuela, eta bazeola aldatzerik, eta gero Agipad ezagutu nuenean, oso ondo. Depresioa aipatu duzu? Kristona. Alkoholak intzeneukan arazo ez gain, buruko gaitza ere aurkitu zizutelako? Buruko gaitza, bihotzeko eduki nuenen ere, bai. Muchas bolas extras, eta zaten dizuta zertarako, no? Estas bolas extras, eta... Borain aterako diogu jukua, esas bolas extras. Eta familiakin zen moduz? Ikusitezu aldea, behaien... Familiarekin oso ondo, orain, noski. Oso ondo, apoiatu didate, hasieratik gainera. Familia osoak, batez ere arreba egon dudan erekin hor atope. Amaren gatik ere egin izan duzu? Bai,
bere etxean zegoenean bere familiarekin gauza askotaz ez gara enteratu. Bueno, zenekien, gaizki zeola eta hori, baina gero banandu zenean eta etxera etorri zenean, pues claro, orduan ikusi zenun, benetan norainokoa zen arazoa, ez? Nik esan izan diot amari, ama, eske, usten dugu kalean, baina, benetan, ja ezin zen, eta ama beti ezetz. Ezetz, kalean ez zula utziko. Baina nik... Bakartxok esaten du nola etxipen sentimendua izan duen askotan. Bai. Eta dena pikutara bidaltzeko zorian egon dela. Bai. Eta nik ere, bai. Nik ez nuen bizitzeko hori, bat ere gainera. Bat ere. Ja, iritsan momentu bat, ez da semeak ez zidatela ez dara gogoa ematen, ez zitzaidan bat ere inporta ez errez. Bai, azkenean alkoholismoa da ikusten dena, ez? Baina alkoholismoaren azpian, alkoholismoak ezkutatzen duna, historia latza dira, ez? Depresio oso larriak egon daitezke, dolu, burutu gabeko dolu oso garrantzitsuak, trauma oso larriak, banaketa gatazkatsuak, beti dago historia nahiko latza alkoholismoaren atzetik. Jon, zer izan da eta zer da zuretzako alkola? Zer izan da eta zer den? Hola azkar esan da, ez dezunean zu izan nahi edo zerbait eta eskapo egin nahi dezunean, bilatzen nuen zerbait. Hori izan alkohola. Errehabilitazio prozesu batetik irten berria da, duela hilabete gutxi. Irten da. Nola ikusten duzu orain, Jon? Orain oso ondo. Baina esken ikuste dut bere pentsatzeko modu aldatu dula. Osea, lehen ere egon zen errehabilitazio batean. Baina berak etzun esaten bere arazoa alkohola zenik. Osea, etzun onartzen hori zela bere arazoa. Berak esaten zuen, ez, hori nik kontrolatzen dut, gaixo egon naiz, depresioa jota, gaizki, lanarekin gaizki, orduan beti bukatzen zuen berdinean, ez? Beti bazun eskusaren bat, beti bazun eskusa, motibo, ez dakit nola esan, baina beti bazun zehozer bueltatzeko alkoholera. Gauza bada laguntza eskatzea, gero nori eskatzea, profesionalei benetan eskatzea, eta gero kasu egitea. Zerkan, jende asko joaten dela laguntza eske, jotzen dituzte ate berdinak, eta profesionalak hor dituzte, baina, gero beraien jartzen zituzten erramientak ere erabili behar dira. Eta ni hortan nago orain uste dut, horiek erabiltzen. Afizio gehiago? Kasi dituzu hemen? Afizio gehiago? Bueno, berreskuratu dut ibiltzea, ja galduan aukara pixka bat. Ezkan hemen ez dago una varita magika, txak jotzen dizute eta ja zu sendatu zera, Jontxu, ja, ez. Zaldiei hartu dut kriston maitasuna hemen. Aldudanean etorriko naiz berriro onera, zalditegira joateko. Eta gero, animaliekin ere bai, ni txakurrekin inoiz ez nintzen. Nire etxean beti duki ditu osaga txakurrak, ez txakurrak, eta horrela, baina inoiz ez ditutola maitasunaz hartu. Bai, ize gainen batez ere egiten dena da alkoholik gabe bizitzen ikasi. Psikohezkuntza asko dago, arlo soziala ere asko lantzen da, eta batez ere lanketa individuala oso intentsua da, ez? Terapia psikologikoak, gero hezitzaileekin ere tutoretzak, autoezagutza, kolokan dagoen guztia berriro ere bere lekuan mantendu, emozioen lanketa intentso bat. Zeintzuk izan ziren somatu zenituen lehenengo arazoak? Familiarekin adibidez, azaldu ziren lehenengo arazoak? Niretzat agresibitatea. Osea, gaizki etortzea, edo nik, tabernetan edo aurkitza, eta esan, segun ze edaten zuen, ja bazenekin, jartzen diote zerrez esan, noa hemendik, ze badakin nola dagoen. Zure arreba bakartxok, esaten du, berak eta zuk gutxi gora bera berdin edaten zen utela. Bai. Esan nahi dut, ospakizunak egiten genituen etxean, eta gero lagunekin, beti alkoholarekin. Eta nik ere ezpa nintzen gelditu edo berdin egongo nintzen. Ni pasatzen naizenean, pasa egiten naiz, osea, ez daukat...
Nik ez dakit, ni azkenean ateratzen hitzenean zan... A morir? Más o menos, más o menos. Ateratzea a morir, hori, ez? Gutxi gora, bera. Bai, hori igual da diferentzia. Ni ez nintzen ateratzen a morir, ba... Edan eta edan taberna baten egiten baduzu, edo taberna ezberdinetan, eta gaizki bukatzen zu, baina ja ateratzea pixkat ideia horrekin, hori da... Bai, baliteke. Ez dare ez da bestea baino gehiago edaten. Baina badira egun batzuk edaten hasi eta ezin geratua. Besteak bai gelditzen ziren, eta zuk ezin zenuen gelditu? Nik ezin nuen gelditu. Edo ez nuen gelditu nahi. Ikusi dut zure anaia ez dakinon, bueno, pues... Eta esatezu, ba, zingo dut, banoa, bila, utziko dut... Azkenean beti hartzen zu kotxea eta joaten zara, aber nun da hon, aber ikusten zuen, aber posible duzun etxera eraman, ez? Eta gau horietan zu ere kontziente zinen, gertatzen ari zenaz? Nik uste dut askotan baietz. Naiz eta ez ikusi nahi, nik uste dut askotan baietz. Benga, titi berarekin hitz egiten eta hola, etxera eraman eta beste egun batzuk esatezula, mira, ezin du, ja ikusten zizun eta ja, no, a ber, zertara zatoz, dakiz zer. Eta hurrengo goizean? Arazo berdina dauzkazu eta gaina kriston buruko bina. Hori da asuntoa. Eta, damutu egiten zara, errudun sentitzen zara? Oso errudun sentitzen zara, oso gaizki pasatzen duzu, zulo beltzean erortzen zara. Are beltzagoa? Bai, bai. Ni prozesu honetan hasi baino lehen, egon nintzen hilabete bat etxean sartua, ez nuen atera nahi, eta ez nuen ez zerekin baino. Kriston taja hartu nuen eta kulpable. Eta egon nintzen hilabete bat etxean, irten gabe. Eta azkenean erabaki nuen zerbait egin bertzela. Kalteak izugarria dira, eta ez bakarri psikologikoak, fisikoak ere, Osea, azkenean kalteak izan daitezke neurologikoak asko, funtzio exekutibotan hemen goian daudena planifikazioa, arrazonamendua, erabaki hartzea asko kaltetzen da, gaina luzerakoa dira, ez dira berrera ikitzen esango genuke. Oroimenean ere kalteak oso handiak dira, eta gero, bueno, fisikoki bestela, hepatitisak, gastritisak, pankreatitisak, bueno, fisikoki kalteak oso handia dira. Dena den, Jon, zuet zinen egunero edaten zuenetarikoa? Ez. Ez da ez naiz etxean edaten duenetarikoa, baina, bueno, arazoa berdin daukat. Zein zen zure erlazioa momenturik txarrenean? Alkolarekin zenukan erlazioa? Atzo kriston parranda egin eta gaur segun esnatzen baizen bezala, edo oso triste, edo oso euforiko eta berriro, ez dut jarraitu nahi pentsatzen, berriro. Estereotipoak ere badaude, alkolakin arazoak dituztenen artean. Eta Jon ez dago igual estereotipo horren barnean, ez? Askotan alkohol arazoak erlazionatzen ditugulako kalean bizi den jendearekin, lanik ez duen jendearekin, eta Jon ez zen horietarikoa. Berak familia zaukan, semeak zituen, lana ere bai. Niretzat Jon ez da izan alkoholiko dugun idea hortan egunero edaten duen persona bat, ikusten duzula alkoholiko gabe zindula bizi eta ez bera posible zen egon egunak eta egunak edan gabe, baina etxetik irtetzen zenean, etzenekin nola bueltatuko zen. Noiz baita erabaki duzu, honaino iritsi naiz, eta bizkarra eman diozu? Saiatu naiz. Ama eraman unean etxera, gutzi genuen hemen bakarrik. Zenbat iraun zenuten? Gutxi. Ze ama antzeon nire etxean, sufritzen, egun guztian ezaten bakartxo juntzatxez, behiratu aber nola dagoen, aber zerbait induen. Orain, alkohola ikustean, indiferentzia sentitzen zula diozu. Bai. Buelta eman diozu erabat. Orain gozmintzat bai. Zenba denbora daramazu alkoholik edan gabe? Urte eta erdi. Ze gero hori depresioak ematen zion, orduan egoten zen, erabat galduta. Erabat grogi, erabat gaizki, negar eta negar, ezin buelta eman. Etxean alkohola daukazue? Hemen, ez dakit orain dagoen, zerbait egongo da, bai, egongo da. Eta, arazo bat da alkohola gertu izatea edo ez? Ez, edo taberna batera joan eta besteak ardo bat hartu, eta nik nire kafea edo nire tea edo nire sagarra edo... Ez da arazorik. Jarria zituen, kuadroak eta argazkiak eta despedidakin bezala atzetik.
Eta esaten zenuen, bueno, honek zein behar du. Alkoholismoa betirako izango duzun gaixotasun bat da, edo ez? Ez dakit. Nola bizi guzuzuk? Beti kontuz bizi beharko zara? Alertan? Alertan zikan, alertan azkenean zergatik alertan. Beldur bat zaude, oaintxe behintzat, ez dut alertarik behar. Argi daukadalako, bihar ez dakit. Ikusten zenun naizula, ez dakit edo bere biziak kendu, ez dakit zer baino gero, esaten zenun gainera, ni momentuan eta nengoen nahi haserre berarekin esaten nuen, mira, listo, egiten badu, intzala nahi duna, eta se akabo. Eta ikusten zenun, eta gero, tortzen ziren esaten zenun, ez duzu eta fundamentu ikortarako, osea, zerrez. Eta gero bialtzen zizun goizeko ordu bitan, mezu bat mobilakin, dena letra raro, ez da gizar, bueno, honek zerbait hartu du, buelta, kotxe hartu eta etorri berriz. Eta pasazitun horrela ez dakizen bora, erabat grogi. Gainera guain enteratzen naiz denetaz. Leheno azkenean dituzu lagunak eta orain denetaz enteratzen zera. Asko zero hobe pasatzen duzu. Eta gero ez dakizu zeatik diren gauzak, batean, deitu zion amari eta esan zion. Zemuz zaudete edo gu? Zemuz zaudezu, ez? Bueno, ama zeitun, deitu nau, noa etxera, Horregatik esaten nion amari, utzi kalean, eta ez, zintzen. Hori da, ez dakizu zer egin. Ez niretzat okerrena hori izan da. Osa, ikusi, bueno, lurra jo du. Hemendik ez da berago iroiko. Bai, handik eta berago. Eta zatuzu, bueno, jazta, hemen buelta eman behar du, nahi eta nahi, dena galdu du. Ez, venga, berago handik. Ez genekien zer egin. Ez genekien zer egin. Yo soñaba cada día poder alcanzar la playa y ahora está tan cerca, casi ya la puedo leer y espero cada vez más próximo al final. Ya puedo sentir tierra seca tras la arena mojada y no... Inoiz, ez du irakurri idatzi eta lehen idatzitako guztiak irakurtzeak nun zeunden eta nun zauden orain. Repasatzen dituzu? Bai, eta ongi etortzen da gainera. Bai, Bai. Sin las palabras dime que nos queda. Ezagutu duzu Jon Berri bat? Edo ezagutzen zenun ja? Ez, ezagutu dut orain. Zer gertatu da Zarrakin? Geratu da atzean. Y vuelven algunas rimas a mi mente cansada, partes de guiones que creía olvidadas, melodías que una vez pensé que iba a perder, se tornan ahora bellas y valientes sinfonías. Zer suposatzen du alkoholiko anonimotan egoteak? Nire bizitza, niretzako bizitza osua. Ni alkoholiko eta sartu ezkero bizi naiz. Que no hay nada cuando me quedo mirando, como si estuviera ausentes porque estoy viajando. No pienses que voy a perderme. Zuen elkartean ez duzu aurpegirik ematen zergatik? Nik ez dagoetu immunitateik esateko bizi guztien ez dutela erango. Eta gaur esaten dut eta alkohola gaitxik berba itzen dut eta itxitzen dut zela kondo bizi naizen erangabe eta alkoholiko zalanumuz gora eta alkoholiko zalanumuz eta bizar mozkortu eta ikusten banaue norbean arrokeria pixkata paltxu izen den ez gaitezen gora joan pentsatzen ez da izer geran zeite alkoholiko zalanumuzen programa guztia da apaltasuna. Apaltasuna eta apaltasuna. Demasiado y lo intento cada día, ser todo lo que había imaginado y me encuentro que la vida siempre tiene algo preparado que supera cualquiera de mis
mis fantasías, nada comparado con lo que realmente sucedía. Irune, nola definituko zenuke zure burua? Ondo bizi naiz, oso ondo bizi naiz. Ez dakat arazorik eskonduta nago, oso gustora gaina. 20 urteko alaba zoragarri bat dakat, eta orain nire bizitza da ona benetan, ona. Zoriontsu naiz. Orain nola ikusten dituzu aitite eta ama? Oso ondo. Pertsona moduan, asko ikasi zuten bere prozesuan, eta orain pertsona helduak, gogorrak, indartsuak, eskarrak ere. Eta bizitzari aurre egiten dioten pertsonak, guztion moduan. Yo soñaba cada día poder alcanzar la playa. Yo soñaba cada día poder alcanzar la playa. Zer gehiago gehitu nahi duzu? Ez, bakarrik hori, horrelako egoeretan dauden pertsonei edo horrelako egoerak bizi izan dituzten pertsonei, apoio bat ematea ere, indarra ekemena izan, bizi bat daukagu, bizi behar dugu, eta horrela. Horren adibide argiak dira Irune eta Angel. Hori da. Eskerrik asko. Zuri.